Baia, batez ere, ze, bueno, nahiko urrun nintzen beraietaz, baina, bueno, pozik, ze, lortu dugu bigarren zati hori ba, ondo egitea, dela nire gune indargunea, eta, bueno, pozik horregatik. Eta denei eskaintzen diazu, ez, hasier, etxekoei, eta orain ondo ospatzera, ez? Guztiz, nire maitza beraiena da, guztiz, hemen nago beraien gatik, eta egin bola eskertu nire familiari, nire lagunei, eta nire entrenatzaia. Eta pertsonalki ze suposatu du honek zuretzat? Ba, orain txertan ez dakit. Oain dikan ez du sinisten egindakoa. Ez dakit, igual bi horru, lau horru barru, hasiko naiz pixkat den asimilatzen.